Plazaolako zure bidea hemen hasten da. Ongi etorri Plazaolako natur bide berdera. Iruña eta Donostia arteko trenbide ibilbide zaharra zeharkatu eta ezagutu dezakezu. Gaur egun, ibilbideak 84 kilometro ditu, eta horietatik 78 kilometro baino gehiago egokituta daude. Ibilbidea Larraun eta Leitzaran haranetatik doa, eta herriak, tunelak eta Aristi zein Pagadiak zeharkatzen ditu. Ibilbide irisgarria da eta desnibel oso txikia du. Horregatik, jende askok oinez, bizikletaz edo zaldiz goza dezake. Gainera, esperientzia guztiontzat erosoagoa izan dadin, 12 kilometroko tarteak daude, irisgarritasun hobekuntza bereziekin Lekunberri, Leitza, Latasa eta Irurtzungo inguruetan. Plazaolako historia, meategitik bidaiara. Ibilbide zahar hau, 1905 jaio zen meategi tren gisa. Bere eginkizuna, Plazaolako meategietatik Burdina Andoainera garraiatzea zen. 1914an, Iruña eta Donostia lotzen zituen pertsona eta merkantzien tren bihurtu zen. Horrela, Nafarroa eta Gipuzkoaren arteko lotura komertzial eta kultural garrantzitsua izatera pasa zen. Ibilbideak erronka handiak gainditu zituen, hala nola, Uitziko tunelaren eraikuntza. Hala ere, 1953ko uholde larrien eta autobusaren lehiaren ondorioz, trenbidea 1958an itxi zen. Ezagutu ibilbidea, natura eta ondarea. Berreskuratutako ibilbide honek Iruña eta Andoain lotzen ditu. Bidean zehar, paisaia oso desberdinak ikusiko dituzu, Iruñerriko alesoroak, Abereen larreak eta Larraun zein Leitzaran haranetako Pagadi eta Aristiak. Bere ia 80 kilometroetan, ibilbidea 6 herritatik igarotzen da. Horietan, arkitektura herrikoia, baserriak eta frontoiak nabarmentzen dira. Herri hauek, euren geltoki zaharrak kontserbatzen dituzte. Gaur egun, sarbide puntu gisa funtzionatzen dute, bidea bisitatzen duten pertsonendako zerbitzu eta baliabideekin. Ibilbidean zehar, trenbide ondareko hainbat leku nabarmen aurkituko dituzu. Latasa, geltoki birgaituarekin eta jatetxe zerbitzuarekin. Lekunberri, geltoki birgaituarekin, bisitarien arretagunea, turismo bulegoa eta ostalaritza zerbitzuarekin. Bisitarien arretaragunea funtsesko zerbitzua da bidera iristen diren pertsonak gidatzeko. Leitza, aterpea eta jatetxearekin. Ibilbideko puntu ikusgarrienetako bat, Uitziko tunela da. 2,7 kilometro ditu eta Europako bide berdeetako tunelik luzeena da. Lekunberriko geltokia, Uitziko tunelaren igarobidea. Hemendik oso gertu Uitziko mendatea dago. Puntu honetan, urak Kantauri eta Mediterraneo itsasoen isuraldeen artean banatzen dira. Zailtasun geografiko hori gainditzeko, trenbideak 2,7 kilometroko tunela eraiki zuen. Gaur egun, tunel hau Europako bide berdeetako luzeena da. Geltoki zaharra 1988an erabat birgaitu zen. Gaur egun, geltokia Plazaola Patzuergo turistikoaren egoitza da. Eskualdeko turismo bulegoa eta bisitarien arretagunea bertan aurkituko dituzu zure ibilbidea planifikatzeko. Gainera, eraikinak bertako produktuen denda eta jatetxe zerbitzua ditu. Geltoki honetatik, zure norabidea aukeratu dezakezu. Gipuzkoarantz, 15 kilometro Leitzaraino
eta 42 kilometro ibilbidea Andoaineraino. Iruñerantz, 35 kilometroko bidea Iruñeraino edo 14 kilometro Irurtzuneraino. Segurtasun aholkua. Linterna edo bizikletan argiak eramatea gomendatzen da. Argi indarraren akatsen bat edo ikusgarritasun falta egon daitekeelako. Berokia eramatea ere gomendatzen da, baita udan ere. Erabilera arauak. Behar bezala edan eta jan. Eguzkitik babestu. Errespetatu pasatzeko lehentasuna. Lehenengo, mendi ibilia. Bigarren, zaldizkoa. Hirugarren, bizikleta. Sortzen duzun zaborra, eraman ezazu. Lotuta eraman ezazu txakurra.